Joango gara izan ere bertako bizilagunek 3.000 sinadura baino gehiago, 3.100 hain zuzen ere bildu dituzte, herrian abuztuan egiten diren astoproben aurka, udako San Bartolome jaietan egiten dira. Udala kaste honetan bertan esan du sinadura horiek ez dutela balio. 2015an Change.org plataforman 11.500 lortu zituzten, 2019an areta gehiago 45.000, baina bi kasu horietan ere ez ziren ontzat eman. Honi buruz hitz egiteko Ruben Belandia, Leioako astoproben aurkako mugimenduko kidearekin gaude. Egunon, Ruben? Egunon, Lehenengo eta ben jakin nahi duguna da, ze argudio erabili ditu udalak, kanporaketak ez onartzeko? Alde batetik, erabili du aitzaki bat, esanez jendea, kanpoko jende asko sinatu duela, esaten dute ia 700 persona sinatu dutela herrikoa ez direnak, baina ez digu horren informazio zehatza eman nahi izan. Hori guk eskatu batzuk herrikoak ez izatea, gerta daiteke edonon, baina hainbeste ia 700 esaten dute beraiek, hori kanpokoak direla, herrikoak ez direnak. Baina guk eskatu diegunean horren berri zehatza ematea, uko egin digute. Baina benetako arazoa zein da, eskatzen digutela sinadurak notario baten aurrean egiaztatuta egon behar direla. Eta hori ezinezkoa da. 3.000 sinadura notario baten aurrean egitea, hori da 18.000 euroko kostea. Eta hori herritar talde batentzat ezinezkoa da hori lortzea, diru hori ordaintzea. Beraz, udalak gauza batzuk esaten ari da, sinadura batzuk falta direla, hori arazoa izango balitz, berehala aterako ginateke kalera falta diren sinadurak lortzeko. Baina benetako arazoa da, gure sinadurak ez dituztela onartzen, notarioaren aurrean eginda ez daudelako. Barkatu, moztea, baina zein izango dira hurrengo pausoak egoera ikusita? Alde batetik, udalari esan behar diregu, guk erabilitako prozedura onartzea logikoa litzateke. Guk Eusko Legebiltzarrerako aurreikusita dauden bideak erabili ditugu, fedatari berezia izendatu dugu sinadurak balioztatzeko, eta hori onartzea izango litzateke logikoena, eta hori eskatzen diogu udaletxeari. Eta baita ere eskatzen diogu gezurretan ez ibiltzea. Ez esatea arazoa, sinadura batzuk falta direla esatea, beraiek hori prozedura bera zalantzatan jartzen ari direnean. Ruben, azken gauza bat, data gerturatzen ari da, ze itxaropen dezu, azkenean proba hori bertan bera geratuko dela edo aurrera egingo duela? Logikoa litzateke proba horiek bertan bera geratzea. Guk txosten zientifikoak, albaitarien txostenak aurkeztu ditugu, egiaztatzeko astoek proba horietan daukaten sufrimendua. Eskatzen zitzaien ahalegina gehiegizkoa dela, hori ikusten duzue. 700 kiloko harria eramatea, 200 kilo baino gehiago pisatzen ez duen asto batek eraman behar dituela, 20 minututan zehar. Albaitarian txostenak dio, munduan ez dagoela, hainbeste ahalegin eskatzen dion ekidoi, ez dagoela horrelako probarik munduan. Eta logikoa litzateke txosten zientifikoa kontutan hartzea eta proba horiek bertan bera ustea. Ruben Belandia, eskerrik asko gurekin izateagatik eta zuren aldarrikapenak gurekin partekatzeagatik. Mila esker zuei, mila esker.
Aizi berrentzun dugu ez, urtetako eskaera herritar batzuen aldetik behintzat eta udalaren posizioa kontuan izanik, astoentzako zer nolako esfortzua da. Bai, ez, bi elementu gota ditu, legebiltzarrerako balio duen bideak ez du balio udalerako, eta nik uste dut gaur egun Euskal Herrian ohituak egon beharko genukeela, badirelako herri batzuk eredua ematen hasiak direnak, eta hori animaliekiko tratu txar bat da. Oso ohituak gaude olako irudiak ikustera, eta egongo da pentsatzen duenik, ja ezin dela ezer egin, ezer esan, baina nik uste dut animalien eskubideak ere badauzkatela, eta horrek dut uste gaur egungo testuinguruan lekurik duenik. 10:05